bagenekien kontraste handiko hilabetea izango zela, hemen Euskal Herrian bertan borraskak izan ditugu, baina batez ere non Portugal eta Espainia aldean, ezta? Eta begira ze datu atera den martxoko prezipitazioaren gainean, ikusten alduzue kolore urdin hori, Espainia erdian, Portugalen, gero, gurean Euskal Herrian kolore urdin, baina batez ere txuria ageri da Europako leku askotan, eta batez ere hor Herberetan, Alemaniko zenbait lekutan, baita Britainia Handia eta Irlandan ere oso lehorra izan da, eta gero Norvegia aldean oso euritsua, ezta? Antizikloia zegoen, hor Italia eta hor Kroazia inguru hortan, eta hor inguru hortan ere oso euritsua izan da, eta datuak kontraste handikoak dira, ezta? Espainian zenbait lekutan, Portugalen, inoizko martxorik ezeena izan da, eta aldiz Europako beste zenbait lekutan, bereziki Europa erdialde horretan, martxorik lehorrena izan da, ez? Eta termometroi begiratu ezkero ere, datua beretan kezkagarria da, ze Europan martxoa oso beroa izan da, 91 eta 2008ko referentzia hartu ezkero, 2,41 gradu zentigradu altuagoa izan da urtengo martxoa Europan, martxorik beroena izan da, azken referentzia hori hartu ezkero, ze gertatu da Euskal Herrian eta gero batez ere Espainian eta Portugalen, Euskal Herrian martxoa hoi baino zeozer freskoxiagoa izan dela, eta batez ere Iberiar penintsulan, ezta? Oso freskoa izan zen, baina Europa handia da, eta ikusten duzu, ezta? Europa batez ere, Errusia aldera eta Eskandinavia aldera nahiko epela izan da, gurean aldiz nahiko temperatura freskokoa.